Kaixo, arratsaldeon. Lehenengoz, hasi bernaz eskerrak emoten antolatzailei gonbidatzagetik, baina benetako eskerrak, badakit beti esaten dugula gauza bera, baina benetan eskerrak gonbidatzagatik. Aritz Etxebarria naz, IKT irakaslea aurten Aizerrotan, baina ordezkoa naz, datorren urtean batek dakit non egongo naizen. Aurten, Aizerrotara heltzerakoan, batzar bat izan genuen, eta IKT-ko maila aurreratua lortu nahi genuen, eta ahulezia bat genuen, eta irakaslearen kuadernoa zen. Nik 2008an kuaderno bat egin nuen oso frikia naizelako, eta gaur goizan pizkat aserretu naz, beti egon dira esaten oso frikiak zarete, baina niri ez didate esan oso frikia naizela, eta ni oso frikia naiz. Asko gustatzen zait programatzea eta horregatik hau egin dut. Eta, Marianek, gure zuzendariak, esan zuenean kuaderno bat genuela, nik erakutzen nion 2008an egindakoa, eta esan zian, bengaritza, egingo duzu kuaderno digitala guretzako. Eta joan zen. Eta atea izterakoan, geratu nintzen horrela eta esan nuen. Barkatu, De puta madre! Egingo dut nik nahi dudan kuadernoa, bakarrik esan dit, egin kuaderno digitala. Horban, nik nahi dudan bezala egin dut, gero lankidek gauza asko eskatu dizkiate, eta gauza horiek garatzen joan naz, eta saiatu naz egiten. 2 atal ditu kuaderno honek, eta hasieran flipatuko duzu ez, erakutsiko dudan kuadernoa ez dauka zer ikusirik Googleekin, baina gero badauka zer ikusirik, orduan pazientzia pizka bat eskatzen dizuet, eta Joseba parkatu pasatzen bandaz denboraz, abisatu, bai? Orain erakutsiko dizuet kuadernoaren ezaugarri normalak. Googleerekin zer ikusi ez dutenak, bai? Kuaderno digital arrunt bat da, sartzen zara zure pasaitzarekin eta bar, sartzerakoan, adibidez hor 2 abisu ditut, lehenengoz Lasne González Doncelen elkarrizketa behar dudala, tresna hau da irakaslearen kuadernoa. Lehenengo pausua izan zen pentsatzea, kuaderno baten egiten duguna normalean, ordenagailura pasatuko dut. Baina gero, saiatuko gara, IKT-ko, niretzako zenez, esan nuen, haunek nola errestuko dit niri lana, ezta? Beti arazoa, ordenako tresnak implantatzen dituzunean, da, hau lana duplikatzea da. Txartu egiten badira bai, baina zentxuz, pentsatzen baduzu apurtzu bat, lana aurrezten duzu. Lana duplikatzea da, adibidez, kuadernoan notak apuntatzea, gero Excel bat sortzea, Excel horretan formulak egitea nota kalkulatzeko eta ez dakiz zer, eta gero berriro ere pasatzea Eusko Jaurlaritzako aplikazioa. Hori da nire ustez lana duplikatzea. Eta bar. Orduan, sartzen garenean oso harin egon naz, taldeak daude, gero tutore bazara ere zure tutoretza taldea gertzen da hemen, eta talde bakoitzan, hasieran, faltak, justifikazioak eta bar jarritzakezu, edo hor bat txarto portatu da, edo dena delakoa. Eta ikaslea sakatuz, ikus dezakezu, jarri dituzun nota guztiak, ikasgai horretan, eta intzidentzia guztiak, noiz falta duen, eta bar. Gero nola, Eusko Jaurlaritzako aplikazioa hain erosoa denez, eta astero jartzen dituenez faltak sartu behar ditugu astero, hemen ere astero sartu ditut, jarri behar ditugun falta guztiak, errezago izateko pasatzea mendik Eusko Jaurlaritzeko kuadernara. Nire lankide askok hemen ez dituzte faltak jartzen, ze hori bai dela duplikatzea lana, baina batzuk jartzen dituzte, beste batzuk ez, gauza batzuk hautazkoak dira. Guztiok egin duguna da notak jarri hemen kuadernoan, eta 2 arrazoi batetik erosoa delako, eta kontxek dizuet, eta hemen aukeratzen dugu edozein ebaluazio, aukeratzen dugu talde bat, eta hemen zutabeak ditugu, eta sor ditzakegu zutabeak notak jartzeko eta portzentai bat jarri. Adibidez, lan bat gehitu dezakegu, jar dezakegu data bat horren lana bidaltzeko, kode bat jartzen diogu, adibidez, demo, lanaren deskripzio bat, nahi duguna, eta balio bat portzentaian. 120, adibidez, Eta honek sortarazten du beste zutabe bat hemen, eta orduan hemen notak jartzerakoan, 5 bat jartzen badiot, birkalkulatzen dit globala, Eta nik beti aldatu dezaket, eta hor nota eduki. Hau nahiko erabilgarria da, hori, Excelek eta horrelakorik ez egiteko, zuzerian hemen notak jartzeko, eta bar. Gero plusak eta minusak jarritzakegu, adibidez txarto portatzen bada, plus bat jartzen diogu, eta
zerbait azaltzen dugu, eta gero edozen momentuan behiratu ditzakegu jarritako plus guztiak, edo minusak guztiak, eta bar. Oso hain noaz, nahi dena azaldu da Googleena, baina, pizkat ikus dezazuen, programazioa ere sar dezakezue, adibidez. Gaur, ez dakit. Demo bat egingo dugu, demo bat, hemen azalpen bat, edo idatzi dezakegu ere nola joan den klasea eta bar, gordetzen dugu, eta gauza interesgarri bat, hau nire kidek eskatu zidaten, eta Googleek ere horrelakoak egiten ditu, behin programazio bat sartuta, beste klase batetan gauza bera egiten baduzu, bikoiztu dezakezu. Nik hau gauza bera egingo dut klase honetan, bikoiztu egiten dut klase horretan, eta ja ez badut gehiago bikoiztu nahi, jarraitzen dut, eta listo. Eta nik sartutako programazio hori bikoiztu egiten dit. Gero programazio laburtua ere hemendik igo dezaket, hemendik ez dakit ordenagai honetan ez dut uste fitxategi egongo denik, baina egongo balitz, aukeratuko nuke hor fitxategi bat, eta fitxategia igoko nuke eta orduan zuzenean hor nire programazioan dekot nire programazio laburtua. Gero beste gauza oso erabilgarri bat eduki duguna da ebaluazio txostenak. Ateratzen ditugunean lasabanaz deitzen dizkiogu leku guztietan, ez da Eusko Jaurlaritzako aplikazioak ez da ezer ikusten. Ez dakitze adin duzuen, baina normalean betaurreko bereziak behar dira hor datuak ikusteko, ezta? Nik, sortu duguna da gauzatxo bat kolorekin azkar eta berean abertzen dena nor doan ondo eta nor doan txarto, ezta? Dena nota honak baldin baditu, ez dago kolorerik, eta suspentso txikiak baldin badira, hor ikusten dituzu, adibidez hemen, lau bat, laranjaz, baina errekuperatuta du ja dagoeneko, bai? Eta batzuk, nota txarragoak dituztenak gorriz daude. Datu hauek danak faltsuak dira, hau da, demo bat, hemen sartu zaitezkete, kuadernoa.eu webgunera joten bazarete, hor, demo bat dago eta sar zaitezkete eta erabili eta ez dakiz zer. Eta, hau bezala, gero tutoretza oso importantea da ere, tutoretzan gauza asko ditu, adibidez, jarraipenan ikus dezakezu irakasleek jarritako nota guztiek, hau ere gaur goizean esaten zuten Googleeko aplikazioak oso demokratikoak zirela, eta esan dut, ostras, hori nire aurkezpenerako. Hau ere oso demokratikoa da, ze irakasle guztiek jartzen dituzten nota guztiek tutoreak ikusten ditu. Orduan, elkarrizketa bat baldin badu guraso batekin, berehala zakatzen du hemen jarraipenan, eta ikusten ditu ikasgai bakoitzeko, ebaluazio, nota guztiak, intzidentziak, eta leku baten dana jarraian dago. Elkarrizketak ere sor daitezke, hori baldin baduzu elkarrizketa bat guraso batekin sor dezakezu, eta orduan irakasle guztiei e-mail bat heltzen zaie, eta kuadernoan sartzen direnean horrela dute horrelako link bat hemen, edo mezu bat, informazioa betetzeko. Eta nola betetzen da informazioa? Oso erraz, lau atal bakarrik, klasiko portara egokia da, beti, etzerako lanak egiten du, gutxitan, klasean adi dago, ia beti, elkarbitzik edo bere beti, eta gero hemen idazten dugu, nahi dugun, ezta? Eta hau dana, gordetzen da, ikaslearen, tutorea doanean tutoretzara, elkarrizketak ikustera doa, eta ikusten du dozein elkarrizketa, eta hor, irakasle guztiek jarritako guztia eta nota guztiak ikusten dituta. Hemendik txosten bat deko irakaslekin gurasoekin hitz egiteko, non dana deko jarraian. Ulertzen da? Oso harin baldin manua eta norbetek zerbait ikusi nahi badu lasaiago, esan dezala. Eta gero, beste gauza gehiago ditu, oharrak sar ditzakezu, matxurak kudeatu ditzakezu, gela erreserbak ere egin ditzakezu, irteirak ere ebendik jarritzakezu, edo guitegia ikusi, aber noiz diren ebaluazioak, ez dakiz zer, kuaderno normal bat da, Baina, esango duzue, este tio, hau zer demontre da, zer gaitek etorri da hemen Googleeko jardunaldi hauetara. Ni ere irakaslean naz, eta aurten hasi nintzen kuadernoa egiten, eta ere Google Classroom batipat erabiltzen. Eta hasi nintzen Google Classroomen notak jartzen. Eta hasi nintzen Google Classroomeko notak pasatzen handik nire kuadernora. Eta esan nuen, unai nomás, Santo Tomás. Orduan egin nuena da, kuadernoa integratu Google
Googleeko zerbitzuekin. Ze zerbitzuekin? Batipat 3 zerbitzuekin. Bata OAuth deitzen dela, eta da sartzeko pasaitza erabiltzeko, bai? Orduan, orain Google kontuarekin sartzen banaz, aukeratzen dut erabiltzaile bat, nirea dagoen hemendik, bai? Eta, bueno, esaten dit, baimendu behar diot erabiltzeko egutegiak, batipat, baietz esaten diot, eta orduan zuzenean sartzen da nire Googleeko kontuarekin. Hori izan da lehenengo integrazioa koadernoan, bai? Horrela ez dugu beste pasaitz bat eta beste erabiltzaile bat erabili behar. Baina gero, hau parkatu, bueno, ez daudete argazkiak ateratzen, baina hauek benetako datuak dira, mesedez argazkirik eta horrelakorik ez atera. Hemen sartzerakoan, adibidez, egin dudan lehenengo gauza, da Google Classroomeko ikonoa jarri hemen. Zertarako, klase bat behin sartuta duzuela, zure ikaslekin, eta gauzatxo bat, astu zait komentatzea, hau ere, mugikorretik oso erabilgarria dela. Pentsatuta dago, klaro, aitzaki ere, zeir da, normalen zein da institutuetan, ez da? Eski ordenagailua ez dabil, eski internet ez dabil, eski ez daki zer. Orduan esan nuen, eta niri ere hori askotan gertatu zaidenez, esan nuen, nik ere mugikorretik erabiliko dut. Orduan programa webgune bat denez, responsive deitzen da, hau, teknologia hau, moldatzen da mugikorrera, eta orduan gauzak aldatzen dira lekuz, eta zuzenian, mugikorren tamaina bat izango du gutxi gora bera, eta orduan mugikorretik ere erabil daiteke. Baina, esan nahi nuena da, Google Classroomeko integrazio hau, egin dudala da, hemen sakatu eskero, sortu dezakezu Google Classroomeko gela bat zuzenean. Ez daukazu zertan bidali, e-mailak guztiei, ikastetxeko databasean, kuadernoan baldin badituz ikasleak, sortu nahi baduzu gela bat, jartzen diozu izena, kasu honetan, hartzen dizu klaseko izena, lehenengo baimendu behar duzu Classroomen erabiltzera, eta sortu dezakezu Google Classroomeko ikasleak. Ez dut egingo, esan dizudenez, hauek benetako datuak dira, eta orduan nire ikasleak jasoko zuten beste gonbidapen bat, beste klase batera lortzeko. Baina bai ikusiko duguna, da nola integratzen den Google Classroom notekin, bai? Adibidez, lehenengo ebaluazioko notak aldatuko ditut, egonaz klase batera, eta hemen ere ikonotzoa dago. Zertarako Google Classroomeko notak zurgatzeko, bai? Orduan hemen zakatzen dut, eta honek egiten duena da Google Classroomeko ikastaro guztiak irakurtzen ditut. Nik 4 ikastaro ditut, lehenengoa proba bat da, ikus dezakezunez, eta beste guztiak dira nire klasekoak, bai? Orduan aukera esan dut gela bat, informatika, eta hartzen ditu nik Google Classroomen egindako lan guztiak, bai? Eta hartuko dut hasierakoak, hasieran bai jartzen dituen notak, baina gero lortu arte hau zurgatzea automatikoki, utzi nion Classroomen notak jartzeari, ez nituen duplikatu, ezta? Orduan hasieran baditut notak. Adibidez, hemen faktura lan honetan, zakatzen badut, hartzen ditut zurgatu dizkit nota guztiak, nik jarritako nota guztiak Classroomen. Ze Classroomen notak jartzeare oso ondo dago, ze dagokion ikasleari iruzkinak bota aldizkiozu, eta gauza asko komentatu aldizkiozu. Hemen kode bat jartzen diogu, adibidez, fakturakoa, ez da ingelesez izan, euskeraz izan da, parkatu, eta balioa, adibidez, 120, bai? Eta orduan, notak eskuratu sakatzerakoan, zutabe bat gehitzen zait nire kuadernoan, bai, hemen duzue, Google Classroomeko nota guztiekin. Bai? Bestaldetik, beste integrazio bat Google Classroomen egin dut programazietan, eta ja maitzen ari naz, ezta? Zenbora da, ezta? 0 minutu. Orduan, hau da kuadernoa, erabili nahi baduzue libre izango da, ekainean liberatuko dut, eta hori bai informatikariak izan beharko zaretez ez da erreza instalatzea ikastetxe baten, baina hor webgune bat sortu dut, kuadernoa.eu, eta hor informazioa aurkitu dezakezuen, nire kontaktua ere harremanetan jarri nahi baduzue. Eskerrik asko.